Azkeneko gazteen belaunaldia gain kualifikazioaz, desenpleguaz, prekaritateaz eta emigrazioaz markatuta dago. Emigrazio honek estatuaren poltsikoan ia 4.000 milioi euro kostatzen du urtien. Azkeneko 6 urtetan kalkulatzen da 230.000 gazte inguru alde egin dabe beste aukera batzuen bila atzerrira. Lan aukera falta, zein soldata onera, lanera eta meritokrazia ezara eramaten duen korrupzioaren pertzepzioaz emigratzera bultzatzen dio gazteriari. Euskal Autonomia Erkidegoan langabezia ia 40%koa da eta lanean dauden gazten artean prekaritatea, denboralditasuna eta esplotazioa arauak dira. Bilbori dagokionez, 16-35 urte tarteko gazten artean, ia 8.000 gazte baino gehiago langabezian daude. Egoera sozioekonomikoak, etxe bizitza merkatuaren egoerarekin batera, erabat baldintzatzen du gazteen emantzipazio prozesuak. Etxe bizitzaren egoera, azken hamarkadetan, hemengo gobernu neoliberalak eramandako edo garatutako proiektuen politikai esker eta baita ere banka ustelak egindako politikaengatik erabat baldintzatzen dute gazteen emantzipazioa eta erabat saihestu dute gazteen emantzipazioa bera. Gaur bertan jakin izan dugu prentsaren bitartez eta atzo Eusko Jaurlaritzak emandako datuen arabera, gazteen 70% baino gehiago, bikoteka edo taldeka aldegin behar du etxetik ezintasunagatik. Krisiak modu larrian lagundu du atzeratzen jada Europarekin konparatuz atzeratuta zegoen gazteen emantzipazioa. Eta honek sekulako eragina du gizarte oroarengan. Adibide bat jartzearren, jaiotze tasak izugarri bera egin dau, eta honek belaunaldi erreleboa bermatu ezinean jartzen du. Eta horrela duela hamarkada asko, pentsiodun bakoitzeko langile bi bazeuden ere, laster 2050 urtean ez da langile terdi batera helduko pentsiodun bakoitzeko. Eta guztien bitartean, administrazioek zertan aritu izan dira, gazteentzako benetan erabakigarriak diren eremuetan politikak garatu beharrean, hau da, etxe bizitza, enpleguan, partaidetza sozial eta ekonomikoan eta politikoan, aritu dira, gazteek soberan asetuta dituzten bizitza esparruetan eragiten, hau da, aisialdian eta kulturan. Gako guztien batuketak bigarren mailako hiritartasun estatusa sortzen dute gazteengan. Gazteen herritartasun osoa lortu eta egikaritzea gaztaroan berezkoak diren esperimentazio, sormen eta partaidetza izugarria garatzea albideratuko duen autonomia maila nahikoaren bidez. Gauzak horrela, gazteriaren emantzipazio prozesuak bultzatzea helburua dituzten politikak, programak edota laguntzei buruzko informaziorako sarbidea errazteko zerbitzua abian jartzea helburua duen gure proposamenak, Bilboko Udala garatu beharko lukeen gazteria politika integralaren bidean lehenengo pausoak izan ditzake. Gure proposamenak, gazteria politikaren alorrean jarraitu beharreko hildo bat markatzen du. Gazteen emantzipazioarekin konpromesu zuzena hartzen du. Eta era berean, zabal ikusten du, markoa laster sartuko den korporazioa berriak nahi duen moduan garatu ahal izateko.